Bagoaz beste lur planeta gaiaren beste zati batekin. Hemisferioak, paraleloak, meridianoak, latitudea eta longitudea. Ikusten duzuenez, 5 hitz. Hemisferioak, paraleloak eta meridianoak nahiko errez ulertzen dituzuen beti. Latitude eta longitudea sartzen garenean, hemen ja nahasketak datoz. Beraz, lasai hartu eta hor goaz. Lehenengoa zan, hemisferioak. Hemisferioak. Bau oso erreza dala esango nukenik. Lurra banatzen badut erditik, bago bi zati, goiko zati guztia, lurrazalaren erdia eta beste lurrazalaren erdia. Bai? Orduan, lurrazalaren erdi bakoitz honi esaten diogu hemisferioa. Orduan, zenbat hemisferioa daude aztertzen badugu Ekuadorretik, bi, bat ipar hemisferioa segaiti dagoelako Ekuadorretik iparraldera, gogoratu iparraldea zalagoian, eta Ekuadorretik bera hegoalderantza dago beste lur azalaren zatia. Dala ego hemisferioa. Hau uste dut, erreza dala ulertzea. Gure lur planeta, lur azala, bi zatitan zatitzen badugu. Ipar hemisferio iparra eta ego hemisferioa egoa. Aurrera. Gerta daiteke ere, begiratzea erdia goiti bera. Hau da, gero ikusiko dugu meridiano, Greenwich meridiano. Hemen ere bi zatitan banatu dugu lurrazala. Alde bat eta beste. Osoa, oraino dana, bale? Lurrazalaren zati bakoitzari esaten diogu hemisferio. Kasu honetan, gogoratu mierdarena, M eta E. Igoien, ezta? Berez, bi hemisferio ere, mendebaldekoa eta ekialdekoa. Argi dago, ezta? Lurrazalaren bi zati bakoitzaren izena da hemisferio. Izan daiteke mende eta eki, edo izan daiteke, lehen ikusi dugu moduan, ipar eta ego hemisferioak. Bai? Hemen dugu ipar eta ego, hemen dugu mende eta eki. Aurrera goaz. Hemen bardin ikusi aldugu. Hau izango zen. Ipar hemisferioa eta bekoa izango zen ego hemisferioa. Eta hartzen badugu eskerrate eskuma, hau da, mende eta eki, bardin, inguru guzti hau izango zen mendebaldekoa eta inguru guzti hau izango zen ekialdekoa. Bale? Lau hemisferio, segun onde behiratzen dugun, bi eta bi. Aurrera. Bestia zan, eta hau ere oso horrezatu zuen, bere ala ulertzen duzu, paraleloa eta meridianoa. Orduan, hemen ikusten dituzue marra batzuk, Prinsipioz, lurrazalak ez ditu marrak, ni ez noa kaletik marrak zapaltzen. Berez, marra hauek ez dira existitzen errealitate. Marra hau, ikusten duzue, marra hau, beste marra hau, berdin egin aldut hemengo partean. Marra hauek imaginario dira. Bale? Beste bat ere egon alda hemen, beste bat egon alda hemen. Zenbat, nahi dituzun guztiak, ze imaginario dira. Orduan, segun zetarako erabiltzen dira, gehiago da gutxiago neurtzeko gauza batzuk. Berez, zer dira paraleloak? Paraleloak, perekin, para.
bale? Gogoratzen bazarete, paraleloak izango lirateke marra imaginarioak doazenak mendebaldetik ekialdera. Bai? Orduan, dauden marra guztiak, hauek ere bai, nahituzen guztiak, doazenak mendebaldetik ekialdera, edo ekialdetik mendebaldera, berdin dit, hori deitzen diogu paraleloak. Bai, marra imaginarioak. Ez dira beraz existitzen, ipintzen dira gauzak lantzeko. Horrengo hitza zen, meridiano uste dut, ezta? Bale. Hemen, berdintxu, egingo dugu. Hemen ere baditugu marra batzuk. Kasu honetan, fijatu zaitezte, nondik nora dira. Goitik, bera. Goitik, bera. Bai, polotik, polora. Kasu honetan doaz, polotik, polora. Hau da, iparraldetik, iparpolotik, hegopolora. Eta marra hauek ere, imaginarioak dira, ez dira existitzen, ez daude ezin ditugu ikutu. Ere, ipintzen dira, neurtzeko orduak, neurtzeko distantziak, eta hori bizkat aurrerago ikusiko dugu. Beraz, zer dira meridianoak, gogoratu, meridianoak? Meridianoak izango lirateke marra imaginarioak iparraldetik hegoaldera doazenak. Bai? Bale, bukatzeko, gogoratu bizkatxo bat beste ikuspegi batetik. Hemen ditugu. Marra batzuk, dano dakigu, zeintzu diren. Hau izango lirateke, paraleloak doazelako mendebaldetik ekialdera. Eta hemen ditugu beste marra batzuk doazenak iparraldetik hegoaldera. Hauek dira meridianoak. Bai, meridianoak. Zein da meridiano nagusia bezala, 0 deitzen dioguna. Jakiteko nondik kontatzen hasi, aurrerago ikusiko dugu hau ere. 0 meridiano. Zein da paralelo 0 bezala, oinarria bezala, ekuatorea, hau da, justu lurraren erdialdean dagoena. Izango bezala, ekuatorea. Bai? Eta honekin, beste azken mapatzua ikusi nahi baduzue, azteko. Hemen ere, hau da, beste ikuspegi bat, mapa bat, klasean duguna bezala. Eta hemen ere ikusten dituzuenez, ditugu marra batzuk. Bardin egin aldugu, naztu barik. Marra batzuk izango dira, doazenak. Bai? Orduan batzuk, esmatu aldituz beste batzuk. Orduan nik aldatzen badizu zer den hau, zer esan beharko duzue. Direla marra imaginarioak, eta ditzen dira paraleloak. Eta beste hauek, zer dira? Hauek ere dira marra imaginarioak, eta deitzen ditugu meridianoak. Paralelo, mende, eki, meridianoak, ipar, ego. Hori izan da, zatitxonen bideoa.